aurrez aurre gaur Lezaman, ez da inolaz ere partidu samurra, izan ere Puebla talde ona da, 6. postuan dago une honetan, Atletiken gandik 4 puntura, Atletikeko 39 puntu ditu, eta Pueblako 35, eta orain sekulako txalo zaparra da Atletikeko jokalariei. Lezamako armaila, biru gaintza armaila ia beteta dago. Atletikek, Inigo Juaristiren taldeak jokatzen duen bakoitzean gertatzen den bezala. Sekulako giroa egoten da partidu guztietan, gaur ere bai. Horreko da, ez? Aipa ditzagun bi taldetako hamaikakoak, Inigo Juaristik aterako duena, Uguzne atean, atzealdean lau jokalari, Irantzu, Zibi, Leire eta Banesa, Euskarrian Itziar eta Orueta, Egaletan Iraia Iturregi eskuman eta Eli Ibarra ezkerraldean, eta aurrean Gurutze eta Eba. Aulkian geratuko dira Andere, Onaindia, Lorena, Goarrotxena eta Belen. Eta Pueblaren hamaikakoa, Andreia, atezain Brasildarra atean, Maite, Mari, Lali eta Oti atzealdean, Euskarrian Joli eta Banesa, Iruko Lerroan Marta, Alba eta Kontxi, eta aurrean Lourdes, eta aulkian Txari, Bea, Ana, Sole eta Anabel. Entrenatzailea Feliz Pedro Rivera, eta gaurko epailea lehen ikusi duzue, Lotina Diaz. Jendearen txaloak Atletiken lehenengo gola ikusi nahi dute Lezaman bildutako ikusleek, eta baloia kokerrez banago zutoinan jo du Eli Ibarra, jaurti momentuz baloia atera egin dute, eta laiketara Zibiren jaurtiketa. Puebla orain baloiaren jabe ondo mugitu dute, eta aukera orain kanpotarrentzat. Hor da Alba, ate aurrean bakar-bakarrik geratu da, gola etor daitekez. Langa gainetik, kanpora joan zaio Albari jaurtiketa. Kornera orain zuri-gorrien alde. Baloia area barruan da, prestatutako jokaldia zen hori, Eli Ibarra jaurtik kanpora. Ondo egin dute jokaldia, Inigo Juaristiren neskek. Buruz ikutu du Iraiak, bukatu da lehenengo zatia. Momentuz, golik ez Lezaman, Atletikek huts. Pueblak huts. Eta bigarren zatiarekin batera itzuliko gara. Atera du. Buruz, ebaketa gola. 16. minutuan, aurre hartu du markagailuan Atletikek. Lehenago esan izan bazen Sebas. Bai. Eta justu bi aldaketa prestauta dazka Atletik iteko, eta ez dakitu hain ingo ditu, no ez? Hori oso zaila izaten da entena horientzat, erabaki hori hartzi hauain, ez? Bat eta hutsakin, ja besteko Pueblak arriesgatu behar du guain, eta ez dakit bi aldaketa horiek ingo ditu, no ez? Zuzenean, entrenatzailearen gana, Inigo Juaristeren gana joan da, Eba, elkarri besarkatu, eta hortxe duzue gola. Ezin hobeto atera du falta Eli Ibarrak, eta buruz, baloia gurutzatu, eta sareetara bidali du Eba Ferreirak. Denboraldi honetan, Santurtziarrak sartu duen 9. gola. Bat eta hutsa galtzen. Baloia ezkerraldera orain, Kontxi, jokalari arriskutsua da, eta penaltia. Argia. Irantzu Castrillo penalti egin dio Kontxiri, eta hor da. Eta akaso inbertzion, bakar-bakarekan gelditu hartzun portio horrian, eta bueno. Argia da. Baloia ikutu nahi zuen Irantzuk, horregatik ez zegoen bere buruarekin oso gustora, damutu egintzaio hanka sartu izana. Bai, akaso lurrea jaurti bazan, aldatuko zan. Kontxi baino lehenu. Eta Lourdesek jaurtiko du penaltia. Partidua berdintzeko aukera, jaurti Lourdesek, eta ia geratu egin du Uguznek, baina baloia sareetara. Bat eta bat beraz, 23. minutuan. Eta zerre. Ikusleak epailearekin. Irantzuk erdiratu. Eta gola. Atletiken bigarren gola. 29. minutuan. Deseina oso gaizki, esan dugu oso ona gala, baina ja ikusi dugu batean ian, baloia Irantzun hanketatikan gaizki zijuala. Galanta egin du bai, Andreiak irudietan duzue. Eta
Bigarren gola lehenengoaren oso antzekoa. Buruz sartu du, Eba Ferreirak baloia ezin hobeto gurutzatu, zortxe da. Ederto Santurtziarra. Zutoin ondotik, saretarako bide hartu du baloi horrek, eta Irantzuren erdirak eta ere ona. Oso ona. Hemendikan ikusi du, atean etikan bere hankatekan oso ondo zijoala baloia. Urduri, Lezaman bildutako ikusle guztiak. Partidua lehenbailen amaitu dadila nahi dute. Iraia oso ondo, erdiratu Iraiak, Anabelen González ez da iritsi. Eba ere ez. Arrate bakarrik. Horda, Arrate Orueta. Ondo, Arrate. Ebarekin jokatu du, erdiratu egingo du Ebak. Luze eta kanpora. Ateko sakea beraz. Pueblaren zat. Ez, oraindik ere ez. Orain bai. Bukatu da partidua Lezaman. Atletikek bi, Pueblak bat, garaipen garrantzitsua eskuratu du Inigo Juaristiren taldeak. Agur, hurrengora arte.